Kaixo, egunon guztioi. Hau adin berri saioa da, baina baldakizue adin berri telebista saio bat izateaz gain, Gipuzkoako Foru Aldundiaren estrategia bat dela adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko helburua duena? Helburu horrekin bat egiten du saioak, ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egiteak ongizate fisiko eta emozionala ekartzen baitu. Hortaz, jarriko ditugu gorputzak martxan, ezta? Guk hemendik eta zuek pantailaren beste aldetik. Goazen ba! Hori da, Zurine, egun ondan hori, zelanez, hemen gatoz beste egun bat, eta esan gaurko honetan landuko buena izango da oreka, eta ez dugu biko elementurik. Ur boteia txiki bat, eskure beti, eta nahi bada ulki bat edo mai bat, baina beste barik, hau pasuek, ongitorri danoi. Bueno, esan dute morun, oreka sasikoa, betiko lez, behitxik eta gora, beste barik, esku mokorrera, astiro, venga, guazen danok batera. Oso ondo aldatu. Hainkabisak batu, eta zuzen. Oso astiro beti, berotzen, binaka. Bat, bi, erdire, bat, bi, erdire. Venga, guazen. Hori da. Oso astiro. Bi azkenak, guazen. Bat, bi, eta azkena. Bat, bi. Guazen borobiak etxen, aurrerantz eta zabaldu. Bat astiror, bi, hiru, lau, bost. Eta hon guazen atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, hainkak zabaldu. Buru beti erdixan, ardatzetik urten barik, esku gora. Hor, venga, guazen. Gurutzatu ondo. Zuek beti telebistari begire. Bi azkenak, bat, bi. Zor baldak. Motz-motzetik. Venga, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bestera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Bisekin. Venga, aurrera. Bi, hiru, lau, bost, atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost. Honeko gurutzatu, eskumagoitxik, eskerra. Eskumagoitxik, eskerra. Guazen. Hiru azkenak, bat, bi, hiru oso ondo, eskatu horra apur bat, venga, ukanduk gora, barrutik eta, luze, bi, hiru, lau, oso ondo, bost, sei, zazpi, zortzi, luze, behatzi, hamar, zabaldu eskuk, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi eta bi azkenak. Bat, bi. Venga, askatzen dugu hor. Jarriko esku mokorrin. Eta gora eta bera. Hasi behitxik, astiro. Bat, bi, hiru, lau, bost. Esker eta eskuma. Bat, bi, hiru, lau, bost. Bona, hasikoaz, orekakin. Orekakin hasiko naz, da lehengo ariket izango da, hainka bat bestin aurrin jarri, hasiko naz eskumiaz aurretik, eskerra. Lerrokatu, nahi bada laguntzakin, baina berotzen, hor. Da hasikoa oreka hori mantentzen. Oreka mantendu, indarrak parekatu, ez hainka baten gainin, ez bestin, indarra parekatu, hori da, eskuk luze, eta bat, ardatzin laga, besti zabaldu. Astiro. Alba da, nire sorbaldak eta gorputze geldik. Hori da. Eutzi hor, suabe. Oreka mantentzeko beti, kore hori sarratute, tirrine barrure, betiko lez vertikal hori mantendu, eta astiro. Oso astiro. Oso ondo. Askatu, eta honengo aldatu. Eskerra aurreruntz, jarri eskerra, eskumi atzetik, bilatu hor, vertikaltasun hori, guazen, luze, eta bat. Aldala gorputze, balantza horrek, beti mantentzen nahi bada, batekin, kolpe inzeo zerri, eta hor. Eta albo zue,
Venga, segi eta jarraitu. Lehen esan duten morun, beti vertikaltasune mantendu, beso horiek zabaldu, ardatza beti geldik. Hori da, 3 azkenak, 1, 2, 3. Oso ondo. Honengot, eskumi jarri aurretik, eskerra atzin eta gurutzaten gotxuaz. Ardatzetik urtengot eta ukabilorrek edo esku zabalik, baina alba da ukabilak itxi eta erdire. Oazen beste aldera eta erdire. Nahi bada, lagundute, erabili hori, baina alba dau hori da. Luze, bilatu, eta beti aurreko beso hori ardatzera. Venga, oazen. Oso ondo. Segi hor. Ba. Segi hor. 3 azkenak. Oazen. 1, ardatza. 2, mantendu. 3, eta aldatu. Beti alde bat, besti baino, nekezagoa itxen dana, hon eskerra jarriko taurrin, eskuma hori atzetik, batzutan eskumakin eroso, bestetan eskerrakin, eta guazen berriz ardatzera, 1, luzatu, erdire, behitxu zorbaldak, 2, jokatu zorbaldekin, hori da, rotazio txiki baten, 3, aldala ardatza, geldik beti, balantza horrek, garbitzen, 5, astiro, 6, 7 eta 3 azkenak. 1, bilatu, 2, astiro, eta askana. 3. Oso ondo, askatu, ardatzetik urten, askatzen dau. Honengotena, 80 gradora. Alba da, 80 ezin bada, ez ugipini beraua, eta ikutu. Baina beti, ardatz hori eta vertikaltasun hori galdu gabe. Bai? Beti mantendu, alba da, 80 gradora arte. Ezin bada, aldan lekora. Bale? Hor. Baina oreka hori mantenduz. Bale? Ni aleginduko naz, beti 80era eskobixa jarrikot, eta bertan, 1, 2, 3, berriz. Ardatza bilatu kontrako hainkan, gora, ikutu, 1, 2, 3, daskatu. Eutzi hor, oazen. 1, 2, 3, askatu. Konturatu nire sorbaldak, 1, 2, 3, daskatu. Oazen, 2 azkenak, 1, 2, 3, askatu. 5. eta azkena, ardatza kontrako hainka horretara, 1, 2, 3, daskatu. Hon eskerrakin, kontrak bilatu, oazen. 1, 2, 3, askatu, sorbalda konturatu, ezin bada hor behian, 1, 2, 3, ezin bada lagundu, hormakin, 1, 2, 3, askatzen dut, 2 azkenak. Lagundu, 1, 2, lagundu zehaitxik ez, eta azkena, lagundu. Gehi laguntza, 1, 2, 3, eta beti ardatza, mantenduz. Hori da, honengo, 3 baina 1 eta 1. Eskuma eta eskerra, eskuma eta eskerra. Gertu, oazen, 1, 2, 3, batu nire sorbaldak, ardatza aldatu, vertikala zuzen, 1, 2, 3. Gogoratu gaurko honetan, oreka da lana, hori da, oazen, aldatu. 1, 2, 3. Hemen mantentzeko, gure giharrak lantzen gabiz. 1, 2, 3, tirrine beti barrure, bizkarra zuzen, gogorreta. 1, 2, 3. Hau da nahi alda, horma baten ipini eskuk, eta 1, 2, 3. Oazen azkena, 1, 2, 3. Oso ondo. Bale, ariketa honei sartuko ezauena beste ariketa komplexu bat. Da izango da, gure eskukin, eskuk jarriko zuen telebistari begire, eta ardatzetik urten, eta alba da kontra bilatzen. Lehen hasikoaz, 1 eta 1. 1 eta 1. Eta geren gau, bat aurrin bestiatzin eta bilatu. 80 gradora, eskumakin aztenaz,
gora eskumako hainka hori, beti 90, gelditzen az, eskuk zabalik, eta bat, guazen, bat, bi, hiru, lau, behatu nire sorbaldak, bost, sei, bizkarra zuzen, guazen, zazpi, sortzi, behatzi, 10, aldatu ardatz hori, vertikaltasune mantenduz, eta guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, 10. Oso ondo, askatu apur bat, ikusten baute zinotela 90 gradura, apur bat, airera, hainkak gogor, eta hor. Eta honengo dinamiko. 90 gradura alba da, 90 gradu hori, gelditzen hor, eta dinamiko, guazen, bat, bi, hiru, lau, nahi bada, bost, 90 gradura arte, sei, zazpi, sortzi, behatzi, 10. Aldaketa, ardatzak aldatu, bilatu hor, nahi bada, goitxik eta bestelan behian. Baina guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, 10. Oso ondo askatu, berri zengo bariketa hau, eta ja dinamiko onbai aleginduko naz, esku etorriko da, gora begire, eskobixak telebistara begire, baina lurrakin paralelo eta ardatzetik, gurutzatu topera. Bale? Venga, 90, gurutzatu, bat, bi, hiru, nahi da bena, begixak itxi, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, 10, oso ondo askatu hainkak, nahi da benak, begixak zarratute, oreka hori beti, mantentzen geixak ostaten da, gertu gora, paralelo, bizkarra beti zuzen, eskuk telebistara erakusten, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, 10, oso ondo, askatu hor, askatzen dut, urrengo ariketien aurretik, urtrago bateran danok, nik beholan engot, venga, urtrago bat, dano batera. Eta hona zik aurrengo ariketia itxen, hainkak zabalik, hainkak oso zabalik, hemen erreza da oreka hori mantentzi, baina ingotena da, eskuk nire ardatzetik urtengo dabe, eta hainka baten gainera. Pam, eta erdira. Eskuk ikusiko zuen lurrakin paralelo. Pam, lezinoiren bat bada, aldana. Bale? Ezin bada gorarte, aldala. Baina beti, oreka hori, ardatza guztiz aldatu, eta indar guzti beste kontrako hainkara. Albo zuen onarte, bale? Venga, gertu, 12 izango di, 3, 2 oso zabal, bat, guazen, bat, erdire, ez da abiadurarik, 2, guazen, 3, hori da, 4, oreka hori, 5, 6, astiro, 7, oso ondo, 8, ardatzera zabal, 9, astiro, 10, hori da, 2 azkenak, 1, astiro, 2, oso ondo askatu, beste 2 12ko ingotza bonei, eta berriz oso zabal, batez beko goratu, bizkarra beti zuzen, ezin bada sorbaldako lezino batea itxik apur bat, eta beste lan, hor. Eta nahi bada laguntzakin, baina ardatzak aldatu, alde batetik bestera. Laguntzakin, elementukin, nahi danakin. Da beste lan, venga, guazen dano batera. 1, astiro, 2, astiro, 3, hor. 4, behatu bezuk, 5, 6, 7, astiro, 8, balantzak aldatu, 9, balantzak aldatu, 10, 2 azkenak. 1, 2, hori da, venga, askatzen dut, beste 12koa falta da, gogoratu, behin da berriz esan dut, baina gaurko lana da, oreka, eta oreka horretan, giharrak lantzen gabiz, eutzi hor, eskerrera hasiko naz, 3,
bi, venga, guazen, bat, gora, bi, gora, belauna aurretik, hiru, belauna gora, lau, bost, eutzi, sei, guazen, eutzi hor, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bi askan, guazen, bat, bi, oso ondo. Jarraitzuko ardatzak aldatzeko dinamika horretan, esku gehongo di mokorrin edo eta lagundute horma baten, eta leginduko naz horpukin gora etxen. Bai? Niongo ardatzin, da hariket izango da bardine, baina ere horpukin, horpuk gora. Bai? Vertikaltasun horretatik, horpuk gora, bat. Hainkak zabal, bi. Vale? Urtetu eta ardatzetik, eta bat, harin, einde, vale? Baina gogo, astiro. Gertu, esku jarri mokorrin, vertikaltasune, sorbalda geldik, hainkak zabaldu eta bat, astiro. Bi, hor pukatzera, hiru, belaunak beti hor, lerrokatute, bost, sei, hor pugora, zazpi, zortzi, behatzi, sorbaldak, hamar, bi askenak, bat, bi. Hori da, oso ondo benetan, beste hamabi, askatu apur bat, zabaldu hainkak, venga, ardatza, vertikaltasun hori mantendu, sorbaldak geldik, eta bat, esku mokorrin, bi, hiru astiro, lau, heldu eta bost, heldu, sei, oazen, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bi askenak, bat, bi, oso ondo, venga, askatu, hirugarren hamabiko hori, venga, oazen, ardatzak beti firme, esku mokorrin, oazen, bat, bi, hiru, eutzi balantza horrek, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, hainkak zabal, behatzi, hiru askenak, bat, bi, hiru, ondo, benetan ondo. Honazikoa kontrak apur bat kanpora luzatzen eta hainka baten gainera. Betxu, hainkak zabaldukot, jarriko na ardatzin, ukabiak itxi, da hengot. Hainka baten gainera eta eskobisak luze. Buelta ardatzera, bat. Jarri ardatzin, bale, hau da hariketi. Hainka baten gainin eta hainki luze, beso bisak luze. Gertu, hainka honaiko zabal, punta kanporantz, ukabiak itxi, hartu arnasa, luzatu, bat. Luzatu, bi. Oazen hor, hiru, lau. Bost, airera beti, sei. Nahi ba, lagundute, orman, zazpi, aldatu esku, zortzi, ormara, behatzi, jarri orman, hamar, da nahi da benak, hamaika, luze, hamabi. Oso ondo askatzen dut, gogoratu beti, neren borra beti, zuzen, edo sariketa itxin dugunin, beti, luze, beste pi hamabiko, Oazen, eskerretik hasiko nahon, bat, luzatu eta oreka mantendu, bi, luze, oreka mantendu, hori da, hiru, abiadurarik ez da, lau, astiro, bost, oazen hor, sei, gora, zazpi, aldatu, zortzi, oso ondo, behatzi, hiru askenak, bat, astiro, bi, hiru, ondo benetan, igarten da, nik igarten dut, espero zuek baiet, hiru garrana eta azkena, hiru hamabiko, astiro, eta beti, oreka
Bale, gogoratu oreka hori mantentzen. Guazen, bat, luze eta erdira. Bi, luze, hiru, aldala, hainki gora, lau, hainka baten gainin, hainka hori gora, bost. Luze eta zabaldu, sei, guazen, zazpi, zortzi, kontrak bilatu, behatzi, hamar, bi azkenak, bat, luze, bi, luze. Oso ondo, askatu, askanengo gurtrago bat, eta luzaketak ingo. Venga, hau basuek, venga, luzaketak beti, goitxik eta bera, eskuk, eta bizta hori gorantz, hartu lasai, bota luze, hartu arnasa, venga, ba, bera. Oso ondo, hartzo eta arnasi, esko bat atzetik, besti goitxik. Hartu arnasa, kambio, helduta. Oso ondo, biribildu, ba. Astiro, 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 astiro. Hartu arnasa, esku bizkarrera eta gora. Berriz buelta. Venga, guazen astiro, ba. Hori da, lodixe gora, eutzi hor, bizkarra beti zuzen. Hartu arnasa, aldatu, lodixe gora, helduta. Venga, oso ondo, askatu hor, esku ipini mokorrin, batekin hasi eta hortik gora, segi luzatzen, hartu arnasi eta astiro, astiro, astiro. Ba, aldatu, guazen gora, hartu arnasa, ba. Hori da. Venga, guazen hainkak, eskatu apuru bat, eskumakin, hainkak parera, nahi ba lagundu, horma batekin, utzi, arnasketa lasai. Venga, guazen bestera, hormiai kolpein, heldu, vertikaltasun hori mantentzen, utzi hor. Hori da, askatu. Venga, hainkak gurutzatzen dut, eskerra aurretik, bizkarra oso zuzen, eskukin lagundu. Bota astiro, astiro. Venga, arnastuta gora. Aldaketa. Ba. Venga, gora. Betiko lez, bi golpe horrekin. Hartuko arnasi gora, gora, gora. Eutzi eta gogor berantz. Venga, ba, dano batera. Hartu arnasi, segi hartzen, eutzi. Ba. Astiro, astiro. Hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Oso ondo, astiro. Bueno, beste egun bat, zurinekin jarraitzen dugu, eta nire partetik, urren arte, hau pasuek eta eskerrik asko. Gorputza mugitu eta gero, kirola egin eta gero, orain emozioetan jarriko dugu fokua, bai? Lasai-lasai eta eroso jarri eta elkarrekin meditatu egingo dugu. Beti bezala, horretarako aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko dugu. Bizkarra tente dugula eseriko gara, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarriz oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik izanez gero, jartzaiez eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara, arreta kontzientearen unean. Oraingoan ez duzu ezer egin behar. Hartu segundu batzuk zure arreta gorputzera eramateko eta eroso eserita sentitzeko, bizkarra tente, baina ahalegin handirik egin gabe.
Duintasunez zeusten zeure buruari. Begiak itxita badituzu ere, begirada aktiboa duzu, konektatuta. Aurrean dagoen zerbaiti begira egongo bazina bezala. Begirada konektatuta ez baduzu, pentsamenduak eta fantasiak agertzen zaizkizu. Une honetatik deskonektatzen zara. Pentsatzen zaudela konturatzen zarenean, eraman arreta gorputzera. Ez duzu besterik egin behar. Askatu pentsamenduaren tentsioa. Hartu atsedena gorputzean. Beatu zure pentsamenduak. Agian ez dizute arreta gorputzean jartzen uzten. Erreparatu gorputzarekin konektatuta zaudenean, sortzen diren emozioak. Konturatu zaitez, emozioek pentsamenduetara eramaten zaituztela. Eta zure egonezina areagotu egiten dutela. Baina gorputza, bere horretan bizitzen baduzu, sentitzen duzuna epaitu gabe, lasaitu egiten da. Baliteke gorputzean deserosotasuna egotea, eta horrek gaitzespen zirrara eragitea. Ohar zaitez errefusatzean erabiltzen duzun indar horretaz. Arbuioa dagoenean, barne borroka sortzen da.
kontura zaitez, esperimentatzen duzunari uko egitean, zure barnean sortzen den borrokaz. Bereiztu esperimentatzen duzuna eta uko egitearen indarra. Ireki zaitez gorputzaren esperientziara. Zerbait errefusatzean erresistentzia agertzen da. Esperientzia tenkatu eta gorputzeko atalen bat gogortuko balitz bezala da. Bigundu gorputza, atseden hartu. Utzi borrokatzeari, ez egin aurre. Arbuio horretaz konturatzen zaren bakoitzean, ohartu nolakoa den. Sentitu gorputzeko zein ataletan dagoen itsatsita. Eta askatu burua. Askatu gorputza. Eta eskertu zure gorputzari. Den bezala maitatu. Astean zehar, hainbat aldiz praktikatu, egunero, minutu batzuetan. Gozatu gorputza eta burua eskeronez sentitzen. Orain, ireki begiak eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz sentitu zarete, geroz eta hobeto ez da, gorputzaldi on horrekin jarraitzeko lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengora arte, toki eta leku berean egongo gara zuen zain, Adin Berri saioan. Eskerrik asko.